Demagun bideo baten audioa eskuratu nahi dugula. Horretarako, beharrezko izango dugu Format Factory programa. Zabaldu. Eta aukeratutako bideoa arrastaka eramango dugu Format Factoryra. Orain, hainbat aukera agertzen zaizkigu, bai? Audiokoa bakarrik aukeratuz gero, MP3 esportatzea onartu dezakegu. Iniciar sakatu. Eta prozesua amaitzerakoan, karpeta de salidan izango dugu audioa. Ateratako audioa. Hori da. Eta hemendik nahi dugun tokira eraman dezakegu.